Dozenaka gazte izan gara azken urteetan, sarekada ezberdinetan atxilotuak. Jarraipena, mehatxua, kolaborazio eskaera, gaudeko ordu txikietan baiketa. Jazarpen polizialik ez, gutxi bakean euskal asterik. Antolatzeagatik, audientzia nazionaletik, deitu gaituzte. Gure hildakoak omentzea debekatzen digute. Langileen alde manifestatzearen, identifikatu eta inputatu gintuzten. Martxoaren batean izan ziren hauteskunde autonomikoetan parte hartzeko eskubidea bermatzeko sortu zen D3M hautesle plataforma. Eta askatasuna alderdiak ere hautagaitzak aurkeztu zituen. Biak ilegalizatu zituen Espainiako estatuak. 8 pertsona atxilotuak izan ginen. Eta orain 13 pertsona hemen gaudenok eta beste hainbeste Gipuzkoa eta Arabatarrak audientzia nazionaleak epaituak izango gara etaren kide edo kolaboratzaileak izatearen akusaziopean. 109 años de cárcel por reivindicar democracia para los 3 millones de personas que vivimos en Euskal Herria. Ese ha sido nuestro delito. En su presentación, D3M decía que tras la ruptura del proceso de Loyola, D3M apuesta por abrir un nuevo proceso basado en el diálogo, la negociación y el acuerdo. Euskal Herria y su ciudadanía quieren la paz y D3M considera que el camino correcto para conseguir ese escenario pasa por el diálogo y el acuerdo. Maiatzaren 3an, gure kontra abiatuko den epaiketa guztiz politikoa dela. Hauteskundeetan parte hartzeko eskubidea, politikan aritzea, proiektu politiko zehatz bat, independentista eta ezkerrekoa den proiektu politikoa defendatzeko eta gauzatzeko eskubidea epaitu nahi dituzte. Zenbat aldiz entzun dugu esaldi dira. Bombak ala botoak. Etaren armak isildu egin dira, baina botoa emateko eskubidea defendatzeagatik epaituak izango gara. Ez da erreza izango, kostatuko zaigu, baina lortuko dugu. Hartu dugun bidea, amaieraino eramango dugu. Oztopo guztien gainetik, 3 milioi euskaldunontzat, demokrazia eta askatasuna lortuko ditugu. Animo eta aurrera!